Eta zuk, inoiz pentsatu aldezu pareta hauen atzean zer dagoen? Naizta goizetan altzatzea eta hola kosta hoite zaigun. Esnatzen naiz eta gehola bizikletan etortzen nahi eta pozik. Pozik ere bai. Nion espreta eskolan. Ikasleak egon behar du kuriosidadean edo jakin-mina sentitu behar du. Beti barneratuko du emozionatzen dion hori, ezta? Eta gure lana da irakasle bezala pixka bat giro hori edo egoera hori bilatzea. Beti bizirik mantentzea kuriositate hori. Leno irakaslea zan klasean sartu, klasea ematen zuna. Orain irakaslea gidaria gea. Ikasleak dira bere ikasketaren arduradunak. Ikasleentzat abiapuntua da euskara eta hortikan galtzen dituzte beste hizkuntz batzuk. Inglesa adibidez bakigu oso garrantzitsua dela eta aukera pia askau ez ingleseko klaseak arkan gizartere bai inglez ezite deu. Eta honek ate piatik itezkugu adibidez Erasmus Plusen ba. Ez dela hizkuntz bat ikastea, baizik eta hizkuntza erabiltzea beste gauza batzuk ikasteko. Hemengo erregleta hau da bi. Eta hemengua ama. Taula jartzen ditugu ordenean. Ikusi txikitik haundira, handitik txikira. Ez gea kriston pia, eta honek kriston abantaia pia eska, denak oso gertuko aga, eta denak enakaun harremana jarrera oso naturala da. Eta honek gurira lasaita izun bat ematei eskola etortze gania. Mindfulness, lasaitu eta degoaira egiteko satanama. Satanama. Hitz batekin lotu beharko banu ilusioa jarriko nuke. Gertutasuna. Ikastetxea kalian dago, gu kalian bizigea, eta gero egunerokotasuna hortan, egunero gela barruraino sartzen naiz, handeren jokin noten naiz. Etortzea konfiantza guztiakin, zerbait dutenean lasai hurbiltzen dira. Goxo, niretzako esango nuke eskola ikastetxe oso hurbila dela. Haurrak azken finean adin hauetan emozioak dira. Bakoitza dimentaz bina da eskala eta bakoitzai beraletik saiatu behar dela reforzatzen ditunak edo ez ditunak gabezia egitazkoen horietan indarra jartzen baita ere, baina hortan saiatzea eskola bintzen. Oso familiarra eta oso aktiboa. Eta anei konfiantza mateitena. Nik esango nuke guk gelan dakagun esaldi bat idatzita eta bai iritze zaitala dela, sinistetela hortan. Eta da aurrak berak egin behar du bidea eta izan gaitezen bide lagun. Antoñano ikastetxea, zurekin, zuretzat.